Nik, berriz, beti sufritu izan dut. Ez baitzitzaidan nire burua gustatzen. Eskularru bat izango nahi nukeen sikiera. Kategoria gehiago eduki alegia. Kolore erakargarriagoa izan, beste jabe batzuk ezagutu, beste oin batzuekin bizi behinik behin. Hitz batean esan da, ez nengoen konforme nire patuarekin. Beraz, oin puntuan lehen zuloa agertu bezain laster, erabaki bat hartu behar nuela, pentsatu nuen. Bestela, berehala botako ninduten zaborretara. Horregatik, bota nuen neure burua lehenengo batean 4. soilairutik kalera, eta hara non, beheko balkoian zintzilik geratu nintzen. Eta kontua da, geroztik gertatu zaizkidan gauzek merezi izan dutela bai horize, lehen tragotzar ura pasatzea. Hasieran, Plinio Zaharrak oso gaizki hartu zuen nire erabakia, noski. Eztu eta larri jaitsi zen azpiko solairua, txirrina jo zuen ez dakit zenbat aldiz, baina inork ez zion atea ireki. Hortaz, lasai hartu nuen arnasa, oso postura desegokian banengoen ere. Sok hartan balantzaka, hanka batetik zintzilik eratu den trapezista ematen nuen. Nire ikuspuntu berritik ikusi nuen lehenengo gauza, ilargia zen, baina zen zeruan, beti egon ohi den lekuan, ez kaleko putzu batean garbi-garbi iztatuta baizik. Ura sentsazioa hura. Gero bikote gazte bat ikusi nuen azpitik pasatzen, baita zaborraren kamioia ere, taxi bat abaian eta itxura misteriotsuko katu bat.